Azkue Fundazioa euskararen etorkizunaren alde egiten gabiltzan elkarlanaren frutua da. Eta buruan eta gogoan eta asmoetan hartzen dituena gaur egun punta-puntan diren errealitate berri horiek. Gazteen eta nerabeen artean euskararen erabilera sustatzeko modu berritzailean eta teknologiak erabilita, elkarte desberdinok sortu dugun fundazioa da. Azkue Fundazioa interesgarria da eta beharrezkoa momentu honetan. Bai Euskal Herriari eta bai mundu osoari esateko hizkuntza berezi daukagula eta horrela euskararen berri emoteko. Era horretan batez be teknologia berriek bidez eta gazteak helburu. Euskara modu barritzailean sustatzen dau, Azkuek, eta elkarlanerako sare zabal bat dauka inguruan, eta teknologia berria ere erabiltzen ditu. Gazteak eta gazteak. Euskara. Euskara. Euskalgintza. Gizarte sareak. Gizarte lana eta gizarteratzea. Aniztasuna. Berrikuntza. Aro digitala. Teknologia berriak. Teknologia berriak. 2.0. Eta benetako 2.0 jarrera. Azkue Fundazioa izenak, gauza asko ekartzen duzaz burura, Azkue bera, buelta handiko gizona zalako. Gaur egun, bizi izango balitz Azkue, euskara eta teknologia. Seguru nago izango litzatekela bere leloa. Hau da, euskararen bitartez teknologia berriak bide izatea, lanabez izatea, euskara eta euskal kulturaren mundua gizarteratzeko. Gazteek erabiltzen dituzten baliabide digitaletan Azkue Fundazioa bultzatzailea izan daitekela. Gaur eguneko gizarte zaren munduan euskararen bultzatzeko eta garatzeko jaio da Azkue Fundazioa. Batez ere gazteak, ez? Nik uste dut mundu globalizatu honetan, danok bizi garela mundu edo aro digitalean, baina batez bere gazteak bizi dira aro digital horretan. Neri burura etorten zait Resurrección Maria de Azkue alde batetik. Eta ezin dugu ahaztu, pasaden mendean euskararen ikur nagusietakoa izan zala. Bera oso josita egon zen herritarrekin, baina aldi berean bazan gizon kultibatua esaten dana, jakintzua zen. Hitz horretan, abizen horretan, labur biltzen duena historia oso bat. Guretzat importantagoa dela, gazteentzat zuzenduta dagolako batez bere. Euskaraz landutako euskarri berriak behar ditugu. Gure hizkuntza zabaldu behar dugu, gazteen ikuspuntutik eta teknologi berrien ikuspuntutik. Nahi duguna da gazteak guregana etortea eta esatea zer nahi daben, zer behar daben, guk proiektu horrek ebaluatzea eta urtetea diruaren bila, ez? Azkue Fundazioari mezua bidaltzen diot Euskaltzaindiaren izenean. Mezua hori da gure partaidetza, gure ekimena, gure ekarria. Ezinbestekoa dela gazteak fundazio horretara ekartzea, eurak parte hartu dagien lortzea. Azkue Fundazioari ongi etorria eman nahi diot, eta denon artean sare handi bat egiten dugun. Mundu zabaletik nabigatzea eta gainera gazteak helburu oso tresna eta baliabidea importantea dalako. Proiektu hau bultzatu nahi dugu eta gure laguntza tinkoa eskainiko dugu. Euskarak balio dau, gozatzeko, euskarak balio dau aisialdirako, ez da eskolako hizkuntza bat bakarrik, eta hori lortuko dugu danon artean.